Zementuzko vertikala eta horizontalak, korridore luzeak, burdinazko ate zarratuak, behin eta berriroko zarraila, etxe hotza. Urrunegi basajateak lakuetara, hegalak zabalik murgiltzen bihotz-iluna. Deseginen duzu haien antzera jauzi, esperantza altzairuzko ratzada, hamaikagarren atean. Bihotz-iluna zenbat oilarito dabil, zure odoleko zirimola. Ziegaren esparruan gauez, preso bakoitzak marra bat egiten du, horregatik ohi du egun sentiak bihotz-iluneko tigreren antza. Urrunegi basajateak lakuetara, hegalak zabalik murgiltzen bihotz-iluna. Noiz eginen duzu haien antzera jauzi, esperantza altzairuzko ratzada, hamaikagarren